Hogeita bederatzi kontakizuneko liburua da, honetara ezkero. Ez dira ipuin motzak, ez dira ipuin laurrak. Honetara ezkeroko ipuinak pizkorrak dira, eta hori esatera etorren ez. Eskerrik asko, eta ongi etorriak, zuen arreta eta berotasuna beti eskertuta, Arantxaren lagun asko zaudetelako, batzuk kazetaritzaren aldetik kolegak, eta beste batzuk ba, adiskide minak, eskerrik asko. Short story esaten dute inglesez eta espainolez ere, ba, cuento corto o breve eta horrela, eta nik uste dut, ba, ez dela formularik egokiena behintzat, Arantxaren ipuinak deskribitzeko adjektibo horrek, ba, short delakoak edo corto espainolezkoak, ba, alako estiloari traizioa egiten dio, eta horregatik nik uste dut hogeita betzi ipuin hauek direla batez ere bizkorrak. Hori data Arantxaren estiloa, bai, lenguajearen ekonomian, eta bizkorrak, ba, zentzu bat, bi, eta batzutan gehiago ere, emateko ateak zabaltzen dituelako. Ipuinak dira bizkorrak, baina baita ere dira umoretsuak. Umoretsuak eta gaiztoak eta zorrotzak. Ez dakit konturatu ezaten liburua zabaldura egin ote dezuen, baina oso adierazgarria da liburuko lehen esaldiak nola dioen. Inez horrek dizkin potroak. Horrek pixka bat erakusten du liburuak ze tono hartuko duen, ez, abiatzeko modu beresia titulua duela gainera potroak. Eta aurkibideari erreparatu ezkero konturatuko zeate ere, hogeita bederatzi ipuinek badutela komunean izenburuaren nolakoa, danak dira hitz bakarrekoak. Eta beresia da, ba, azkenekoa bera ere, zeinak izena baitu etorkizuna. Liburua bukatzen da, baina etorkizuna du izenburua azkeneko ipuinak, eta horrek ematen du ere nalako tono bat. Pentsa dezazuen, ba, edo neri alainko impresio egiten dit, Arantxa beti badirudi gurekin jolasen ari dela, ez, irakurlearekin konplizitate bat sortzen, irakurlearekin disfrutatzen, irakurlearekin batera bihurrikerian, ez. Eta hau da liburuak daukan izaera. Kontuatuko zeate ondo pasako dezuela, nik ala pasadut, eta igarri egiten da idazlea bera, ba, ondo pasatzen ibili dala kontakizun guzti hauekin. Hitz gutxitan asko esateko doaia dauka Arantxak, eta kontu asko kontatzen dizkigu pixkortasun berezi batekin. Eskerrik asko, lan polita egin dugu, eta gaina ardo zuri pila bat hartu. asko intzein dugu. Ardo zuri ezagit baso bat ura eskertuko nuke baintxe. Estimatizu denbora ematea eta ura eskatzeko bidea egitea, besteak beste. Bakizu ze gertatzen den ipuin bizkorrak. Hain iruditzen zait definizio ederra, iruditzen zait definizio lore bat, arrese. Hau izan esmoa. Bai, lore definizio bat. Eta ez daukandik sensibilitate berezik lorekiko. Eta ez da bakarrik, onta ezkeo, segurazki jasotzen da eskertzen ikasteko presna hola, onartzeko presna hola. Beraz, eskerrik asko, benetan. Nire ipuietan eta nire ipuinetako paisaietan ez da lorerik, ez da naturarik ere. Hogeita bederatzi ipuinetatik bakarrean agertzen da baratzea, eta ura sekretu baten ezkutaleku delako, ez beste zergatik. Nire historio gehienetako belartxarrak eta barrabasak, arantzadun landareak, denak lau hormen artean kokatzen dira eta angaratzen dira. Eta kontuatu naiz orain, egin eta irakurri ondoren,
Idatzi ditu dela bonsai egilearen obsesioz. Ez ditut ureztatu, ez ditut argiztatu, ez diet ongarririk bota, ez ditut mimatu, ez ditut kilimatu, egin ditut kimatu, etengabe kimatu. Ez diet arnasik hartzen utzi, ez diet nahi edo behartzuten bidea egiten utzi, eta enaiz lasai geratu gainera, nahi nuen formatara makurtu eta nahi nuen neurritara ekarri arte. Horretarako sustraiak kiribildu behar banizkien, bat ere barkaziorik gabe, kiribildu dizkiet, eta korapilatu, eta kimatu. Adaskak luzatzeko arriskuan somatzen banituen, bihuz gabe, kimatu egin dizkiet, eta sustraiak bezala kiribildu eta korapilatu. Ta horregatik eman dute egin frutu txikia, txiki-txikia, neurriz eta egin konzentratua. Bonsai ipuinak deitzea pentsatu dut edo ipuin bonsaiak. Bonsaiei buruz asko eta gaizki hitz egin izan duen batek esaten zuen asko sufritzen dutela bonsaiek beraien garapenean eta nik uste nire ipuinak ere majo sufritutakoak direla. Eta aitortu egin beharko dut, ontazkeo, ba, ikaragarri, ikaragarri gozatu dut sufriarazten ipuinei. Ipuinen formaz eta neurriaz ari naiz, eta hitzen kantitateaz, eta bakarrarekin esan liteken esaldia birekin ez osatzeaz, eta iruditzen zait alaxe bakarrik kontan ezakela, edo kontazitekela nik kontatu nahi nuena. Ze kontatu nahi nuen? Bueno, onta ezkero gauza jakina da, hartu emanak direla nire historio gehienen muina, hartu emanetako inkomunikazioa, gaizki ulertuak, ze esaten dugun eta zer isildu, zergatik, ez beti. Gizon da emakumeen arteko hartu eman azari naiz, baina ez beti eta ez bakarrik. Badira ipuin hauetan adiskidetasunezko hartu emanak, lankiden artekoak eta hala ere adiskidetasunezkoak, familiako belaunaldi desberdinen artekoak, baina azken finean eta sakon-sakonean hartu emanak denak. Gehienek eta ez denek emakumeak dituzte protagonista edo narratzaile. Batzuetan, desentetan zehaztu gabe doa protagonista edo narratzaile andre edo gizona den. Ze kimatzen hasita kimatu ditut baita izenak ere. Ipuin gehienetak protagonistek ez dute izenik dira zu, ni, haiek, gu, emaztea, laguna, ama, alaba, amona. Ze, onta ezkeron, badira amonak ere. Ez nahi dut, edadeko emakumeak. Ez definitzen hain zaila den adin ertain ontakoak. Gazte izateari utzi izanaz arro, gauden adin ontakoak, baina zahar garela onartzeko gazteegi garela sinisten dugun adin ontakoak, ez. Ez nahi dut edadekoak, edadekoagoak ere badaudela. Baina badira protagonistak edaderi gabeak, eta baita neska gazteak ere, ze hartu emanek ez dute, hartu emanatarako ez da adinik, edo bai, hartu emanek beraiek badute adina. Hartu emanean hasitakoak edo hasi zirenek edo zein dutela ere. Eta hartu emanak urteak beteala erdoiltzen joaten dira. Gehienetan, ez beti. Batzutan urteak bete gabe ere erdoilduta jaiotzen dira hartu emanak. 29 ipuinotan ez dago honetara ezkero izenekorik. Denek dute hitz bakarra izenburu, Gorkak esan duen bezala, eta apropos dute hitz bakarra izenburu. Batzutan ipuinaren muina seinalatzeko eta beste batzutan fokoa desbideratzeko. Ez dago honetara ezkero izenekorik, baina batean aipatzen dut ontara ezkero, esplizitoki. Eta badu liburu osoaren espiritua biltzeko helburua. Honetara ezkero, onta ezkeo, esaten dugu guk, gazteek ere gaur egun asko erabiltzen duten espresioa da, entzuten ezpadare, entzuten dena ez lokeai. Eta onta ezke horrek, ez lokeai horrek ere badu erremedio gabetasun bat, ba, niri oso erakargarri egiten zaidana, historioak eraikitzeko. Ezak eta behin ontara iritsita ez, behin ontara ezkero, atzera bueltari gabeko egoera honetan, zerbait egitea edo zerbait aldatzea edo saiatzea bera, erabat antzu eta alferrikako balitz bezala. Historio gehienetako protagonistak egoera desberdinetan, baina egoera horretan daude.
Behin ontazkeo, kosta egingo zaie dauden daudenetik irtetea. Besteak beste ontazkeo ohitu direlako. Ontazkeo resignatu direlako. Ontazkeo aldaketak ezeonik ekar dezakenik pentsatzen jarri ez direlako. Errutinak baduelako zer ikusia, seguru sentitzearekin, zure konforgunean bertan goxo nahi izatearekin. Ezagutzen ez dugunari beldurra diogulako, gutxi asko. Ba, egoera horietan daude pertsonaia gehienak, ez denak. Baina ipuin bizkorrak dira, eskerrik asko garka. Eta pentsatu nahi nuke protagonistak erela direla, bizkorrak. Nire aurreko liburutako protagonistek ez bezala, menperatzen dituzte WhatsAppa eta ordenadore ere, pentsatzenen bizkorrak diren. Eta pentsatu nahi dut asmatuko dutela, ontara ezkero hortatik egunen batean irteten. Hasi naiz esaten ipuinetako batean, aipatzen dela ontara ezkero bat. Ipuinetan bada bikote bat, bikote terapiara joaten da, eta han esaten du protagonistetako batek, bizitzan bi aukera ditugu, honetara ezkero edo hemendik aurrera. Eta guk hemendik aurrera aukeratu dugu. Aitortu behar daukat, akullu eta makullu dudan, makullu ez makullu dudan lagun batek esan zidan, Nekane Peñagarrikanok esan zidan behin horrelaxe egoera bat buruz izketan ari ginela. Neskan eskabi ikaragarri erraza den, denonta ezkeo hemendik aurrera. Bietako bat aukeratu eta segi, bide hortan kito ez da, hoi besteiko, hoi bezain erresa da. Onta ezkero, eta Nekan ere nintzen aipatuta beste aitorpen bat entzutea ere, ez zaizuea jolako, ontara jarrita zaudeten ez, bart ez dut begirik bildu, ze ameskaiztoak kateatu zaizkit ameskaiztoekin. Bakoitzen lagun bat agertzen zitzaidan, bueno, edo hain laguna ez den norbait, edo ezagun bat, bueno, baita ez ezagunen bat ere tartean. Esan ez, aizu, ileak apropos nazten dituen amona horrena, hori nik kontatu nizun. Hori nerea da. Beste batek esan dit, aizu, esaldi hori, hobe alargun ezkondu gabe baino, hori nik esan izun, hori nire izaba bat gertatu zitzaion. Besteak esan dit, istripuaren hain historio triste hori gure etxean gertatua da. Ez da zurea, gurea da. Eta beste amezgezto baten agertu zaizkit idazleak, idazle mordo bat. Batek esan dit, hori nik asmatu nuen, ideia hori niri irakurri zen nidan, hori nik argitaratu nuen, orain baino lehen. Loa purraren ondoren esnatu naiz ikaragarrizko izerdi patxetan, mesanotxean neukan liburu herria, hartu dut, irakurri dut azala, egin dut irribarre, irakurri dut honetara ezkero, eta etorri naiz pozpozik, zuei irakustera. Ze honetara ezkero, amesgaiztoak amesgaizto, denak nire ipuin bizkorretan bizi dira, denen historia guztiak. Eta hemendik aurrera, bakoitzak bere bidea egin beharko du. Eta ontara ezkero historiak banan-bana kontatzen, astea besterik ez zait geratzen, bueno, edo hori edo isiltzea, eta bigarren aukeratuko dut. Eskerrik asko zuen babesagatik. Beti. Ipuin gehiago, ipuin bizkor gehiago, ez dakit momentuz, onta ezkero da eskutan daukatena, eta hemendik aurrera, igual beste aukera bada hemendik aurrera, igual gehiago ipuin bizkorrik ez, ipuin bareak, zintzoak, lasaiak, ez dakit. Ez dakit momentuz. Bueno, jarri naiteke hartara, gaiztore jartzen naiz. Ipuinen baten autoriaren bat norbaitek aitortu nahi du, edo adierazi. Listo? Zer irakurri imaginatzen duzu, nork irakurtzeko dira? Ba, nik ez dut pentsatzen irakurlean gan ustez, idazten nahi naizenean. Behin idatzi eta gero irakurle askoekin pentsatzen dut, eta da mutu iten nahi idatzi izanaz. Espero topatzea irakurle bat, kapaz dana bizkor irakurri,
historiari falta zaizkion zatiak edo kontatu gabe daudenak bererara egiteko kapazitatea daukana, eta batez ere nahiko nuke irakurle bat irriparrez irakurtzeko gai izango litzatekena. Irriparra gaizto txiki batekin. Enio geniori sufriarazi nahi bintzat. Gehi okostatzen da kontakizun laburra derimizu sakonarekin. Luzea baino. Nik urte askotan pentsatu izan dut ezetz. Urte askotan benetan pentsatu izan dut ezpadet luzeago idatzi kapazitate falta bategatik dela. Onta ezkeo ez nahi bain, seguro. Iruitze zait lan gehiago eskatzen dula mozteak, motzean asko esan nahiak, esango nuke, jario farragoso baten sartzea, baina ez da inzaila hasi eta idatzi, eta idatzi, eta idatzi, eta idatzi. Importantea da ze esaten duzun, ez da inbeste neurria, eta zer hori esentzia minimura ekartzea ez da inlan erreza. Nei erreza egiten zait. Egi esan, ni oso arnaz laburrekoa nahi zentzu hortan. Baina hauetan laburtu egin dut, bueno, kasuren batean luzatu ere bai, zeuk eskatuta gorka, hemen pikin bat gixiago esplikatu hau. Enuke nahi ulergaitza izatea kontatzen duen, horrek pena handia emango liake. Baina alik eta itzi gutxienekin ulertarazteko modua izatea, hori irakurle bezala ere oso erakarra egiten zait. Zer bai, hemen dikaurrea igual, hasiko nahi, 800 horritako... Hain denbora asko daukat, 800 horritako novela pare bat, edo bitomo, ez dakit. Editore falta, izango da 800-eko izan. Eta paper falta. Bai. Asko dira horri terdikoak ilustrena zenbait, no? Ez daukat kontatuta. Iruzpalau, bai. Bai, horiek dira luzeak. Bai. Ogoita bederatzi. ez dut hortan pentsatu egia esan. Bakarren batek pentsatuko balu, batea da zoik ez. Oso fin laburrak beharko lukete. Batzutan egiten duzu, zati bat kontatu, eta beste bat hor dago, baina kontatu gabe dagoen zatiak konstruitzen dituzu. Esan nahi da, igual ez da erresa esplikatzea, hola, baina idatzi gabekoak intuitzen alegintxo bat egin behar du, edo norberak jartzen du, irakurleak, zuk gauza batzuk bakarrik kontatzen dituzu. Beste batzuk badaude, horren azpian igarri egiten da, norberak bete behar lituzke, ez hori, bada kontatzeko modu baten estrategia bat baliatzen duzu, ez? Ez da kasu. Ez da galdera. Ba, ez dakit. Ba, seguraski bai. Eta batzutan lerro artean iruditzen gauzak oso kontatuak daudela, edo hitz batekin gauza asko kontatuak daudela. Egia da, karo, ez naiz irakurlearen buruan jartzen. Baina etzate definizio bateko adjetibo bat aukeratzeak beste baten tokian horregia markatu dezake urrengo existitezun parrafo guztia. Zertako jarriko izut parrafo bat, hitz bakarrakin, ja ulertarazi baldin bada, edo nere ustez ulertarazi baldin bada personajean olakoa dan, edo ze jarrera izan duen momentu jakin batean. Bueno, ez dakit teorizatzen. Horrela egiten dut, horrela egin dut, eta pozpozik nago. Mi? Eskerrik asko denoi, gonbidatuta zaudete ardo bat hartzea.